Bueno, azteko ongi etorri hurbildu zareten hoi, eta ongi etorri gonbidatu bi hoi aurtengo 50. Durangoko Azokako edizio honetako gogoetaren guneko goiko saio honetara. Saio honetan buruz buruko solasaldiak izanen dira, baina buruz buruko horraz ez dugu nahi esan, printzipioz kontrako ideiak edo landu behar direnik, naiz eta hori, eta euskal kulturan ere igual horren falta pixka bat badaukagun, eta ikuspuntu ezberdinak eta gai ezberdinen inguruan gogo eta aberasteko ikuspuntu ezberdinak pixka bat bilatzen dugu zen. Hain zuzen, gaur hitz egingo dugu, goizeko saio honetan hizpide izan dugun gai baten beste alderdi batetik. Historio bat nola, hau da, euskararen eta euskal kulturaren historioa nola aurreko egunetan nola kontatu, eginda gogoeta hemen, nola aurkeztu, gogoeta eginda, eta bi gonbidatu hauekin nahiko geunke, erreflexio bat egin, guk geure historio hau nola aizatzen dugun kanpoan, ezta? Historio bat nola aizatu. Eta horretarako iruditzen zait, dauzkagula bi gonbidatu oso interesgarri eta oso egoki lan horretarako. Alde batetik nire eskerretara, aurkezpen handirik behar ez daben arren, aizpea goenaga, zinearen mundutik, aktuazioaren mundutik, zuzendaritzaren mundutik, datorren emakumia, eta azkan urtietan pixkat sortzaile lan hori alde batera edo ein baten behintzat alde batera utzi, eta Etxepare Euskal Institutuaren bai sorreratik zuzendari bezala, oinarrizak ondo jarri, eta azkan 6 bat urtietan edo lanian, eta, Oker Espainiagoan nago gainera, urrengo fasera ja begira, urrengo beste helburu batzuk jartzeko bidean institutua, eta interesgarria izango da ikustia, Etxepare Euskal Institutuaren ikuspuntutik nola kontatzen dugun gure historio hori, euskal kultura hori nola erakusten dugun kanpoan. Eta bestalde, eskuinaldian daukagu Beñat Asiari. Beñat Asiari, musikari eta abeslaria Donapaleutik, Baxen Nafarrotik datorrena, eta Euskal Herriko musikagintzan izen garrantzitsu bat dana, iruditzen zait, naiz eta igual, publiko orokorrarentzako oso izen ezaguna edo euskal musikagintzan izenik ezagunenetako batez izan, ezta? Folk musikatik, herri musikatik, urria musika taldearekin hasita, duela hamarkada batzuk 70, 80ko hamarkada horretan, hortik aurrera bakarlari bezala, hainbat disko plazaratutakoa, eta oso garrantzitsu iruditzen zaidanak gaurko egin behar honetarako, Europa mailan eta Europatik kanpo ere, ziurrenik Euskal Herriko musikarien artean, kontzerturik gehienetariko ematen da bezen musikari bat badalako. Nik neuk onartuko dut, nik neuk Beñat iaz arte Bilbon egiten den Loraldia festivalean parte hartu eban erarte neban ezagutzen bere lana, eta pixkat begiratuta konturatzen zara, Europan, askotan euskal sortzaile batzuri gertatzen zaien bezala, ez dakit estimu gehiago edo gutxiago dan, baina Europan oso estimu handiko abeslaria eta musikaria da Beñat. Baionako kontserbatorioan ere, irakasle izan dakoa, naiz da orain erretreta hartuta zauden, ez da? Erretretan niz, bai. Hori da. Eta Errobiko festivalaren antolatzaileetako bat ere bai, horren inguruan nahi nuke zerbait komentatu. Beraz, gehiago luzatu barik, ondo baderitzozue, hasiko gara gure historio honen ber irakurketa bat edo ber kontaketa bat egiten. Eta hasteko galdera simple bat, igual labur azaltzea edo erantzutea ez dana erreza, baina kontatzen ari gara euskal kulturaren historio hau kanpoan ere kontatzen dugula. Eta nahi neuke jakin, historio hori, ipuin hori nolako ipuina den. Ea ipuin erromantiko bat den, ea beldurrezko ipuin bat den, kanpora ateratzen garenan eta aurkitzen dugunaren aurrean, ea misteriozko ipuin bat den,
Ze euskarak eta euskal kulturak ziurrenik harridura eta ez ezagutza ere aurkituko dozue kanpuan. Nahi duzuen bezala, nahi duzu bainat, zuk zeuk nola ikusten duzu musikari zarenean, kanpora gure kulturarekin goazenean kontatzen dugun ipuin hori. Nolakoa da ipuin hori? Oso simpliki, nik izaniz bai Europan, estilo desberdinak zerbitzari, hori dependitzen du zoin proiektuarekin sartu zira, eszenatoki batean edo festival batean. Baina beti eskualaz kantatu dut, beti ez bakarrik, zeren gazteleraz ere, inglesez, portugesez, eta horako mintzaraik maite ditut hainitz. Baina beti ene eskualduntasunarekin, bai euskararekin, eta bai ene ikus moldearekin sorkuntzetan. Eta beti untsa sartu niz espazio desberdinetan. Problemarik ez ditut ukan, bai interes handi bat. Eta mundu zabalian, ez bakarrik berrigitariak, baina populuak oso interesaktua dira gure kulturaz, ez bakarrik mundu zabaleko kulturaz, eta guk sartu giraz errondan, zirkuloan. Eta bakotsak errondan, bere saborea, bere espiritua ekartzen dut hori partikatzeko jende guziekin. Eta maitatu dute hainitz, edo jazz mailan, edo folk mailan, edo ez dakit dantzarekin sorkuntzetan, ezautu dute gure saporea, gure espiritua. Eta ez zen romantikoa, oraikoa eta betikoa. Eta maitatu dute hainitz dut, sekulan ez olako filtroarekin naturalki sartu niz, eta gure azailea da, eta nausia da proiektua, ze proiektua motan sartu zira, eta ze zentzua emaiten du zure baitako inspirazioa ipuz. Hora da, ena esperientzia oso simplea, oso engaiatua ere, baina oso positiboki pentsatzen dut zure eta sakonduko dut zure gaia. Bueno, positiboki hasi gara, ez dakitza izpeak hain ikuspegi positibo eukiko da ben, edo? Nik ez da baikorra edo ezkorra, nik uste dut ez dagoela historia bakar bat, ez dago kontakizun bakar bat, ez dago modu erromantikoa, bai, izan daiteke erromantikoa, izan daiteke nahi, beldurrez, izan daitezke mila histori. Badaude kontalariak aina histori, eta badaude munduan barrena historia hori kontatzeko hartzaileak ere, egon behar dutenak, ez da, neurri batean, bere kasuan egon badaude, eta haiek topatu behar dira, ez? Zuk daukazun historia hori egia da, eta literaturaz ari baldin bagera, euskal literaturak behar ditu tresna batzuk, iristeko, tresna horiek pasatzen dira itzultzaileen. Ez dakite joaten da, entzuten da ondo, ez? Itzulpenetatik pasatzen da, itzulpenak du kasu honetan literaturan bidea egiten du, bidea zubilan hori egiten du, baina iritsi behar da ezagutzera eman behar dira, idazle horiek, ezagutu behar dituzte editorialek, interesa piztu behar da editorialengan, argitaletxe horiek argitaratu ditzaten euskal idazleak, eman diezaien oi hartzuna, merezi duten oi hartzuna, eta hor badago etengabeko lan bat. Ez da bakarrik nik nire historia daukat eta munduan jarri nahi dut. Lan horrek eskatzen du, zubi lan hori, eskatzen du joan etorriko bidaiak, eskatzen du harremanak, eskatzen ditu gauza asko. Zuk euki dezakezu beti, nigo horatzen dut, nire sortzaile lanetan,
beti esaten zidaten, edo irakasleek esaten zuten, ez? Bai, ideiak mundu guztia dauzka ideiak. Mundu guztiak egin ditzazke gauzak. Baina, gauza horiek eraiki egin behar dira. Forma bat eman behar zaie. Landu behar dira, gauzatu egin behar dira. Hori ez badago, ez da iristen inora, ez da iristen jendearen gara. Zure ideietan, zure buruan gelditzen da. Horregatik, neurri handi batean, hori sorkuntzan egiten den bezala, munduratzeko ere egin behar dira katean beste saiakera eta beste lan batzuk, ez? Labur baina. Ados niz, lan izigarria da, urteak eta urteak, bai. Eta neurri batean hori da pixka bat, fotografi bat erakusten duena, bai, eta guk asko daukagu erakusteko. Badaukagu oso tradizio bizia, daukagu oso modernitate aberatsa, oso sortzaile aberatsak. Dauzkagu, esan nahi, maila, daukagu bizikidetzari buruzko eskarmentu ikaragarri bat, daukagu kultura ezberdinen nola txertatzen diren edo, asko daukagu, eskarmentu asko daukagu mundura zabaltzeko, eta batez ere, dauzkaguna da oso sortzaile onak, hemen adibidea. Bai, nahi neutzan galdetu, behinati, sortzailearen ikuspuntu horretatik baita, ea nola sentitzen den euskal sortzailea kanpoan, ezta? Lehen pixka bat aurreratu dozu, baina zuk zeuk, elkarrizketa baten baino gehiagotan gainera zeure burua definitu oso mundu oroko euskaldun gisa, ezta? Gaur egun modan dagoenean esatea denok munduko hiritar garela, ezta? Mundu globalizatu honetan, baina zuk azpimarratzen duzu mundu oroko euskaldun gisa zeure burua. Aipatu duzu gainera, euskerarekin zoazela zeure, arte hori, kultura hori erakustera, eta nahi neuke jakin, hori zama bat dan edo ez dan, edo nola bizi duen euskal artistak kanporatzen denean. Ikusten du artistak soilik bere burua, bere lanaren ordezkari bezala, edo ikusten dau naiz eta erakunde baten laguntzarekin, Joanes, Arren, beste zerbait ordezkatzen ari dela. Zu zeure kantagintzarekin zoaz, zeure kontzertu ematera zoaz, baina sentitzen duzu euskal kulturaren ordezkari bat zarela? Ene bidea artezau bide bat da. Mundu zabalian baituzu, baita ere eskualegian ere, edo artistiko, poetiko bide bat, eta komertzial bide bat. Eta globalizazio hortan, world music eta holako gauza, prest dira, konsumismo eta diru egiteko helburu bat gehiena, zerbait montatzia. Ni eniz holako artista, ene bidea beste noapik baiten da. Nik artesao bat naiz, eta egia erran komertzial mundu hori, diru mundu hori, nik ez dut ezautzen. Kruzatzen ari gira, festivaletan eta hala, baina ez gira mundu berdinezkoak. Hori, gure artearekin bizi gira, bai. Baina artesau bat gisa. Ez lehena izaiteko munduan, hainiz diskak saldu, bizpalau etxe, eta ego hori, komerzial hori ego, ez da ene bidea, bedenez, bakotxa badu bere lekoa, bere hautatu behar, bai, biztanda, baina nik ez dut mundu hortan sartzen, eta lan jerosa da, mundu hori lan jerosa da, gure sorkuntzari begira, gure sapor poetikoa begira, zeren ahultzen du gure poetiko indarra. Objeto bat
moldatzen du kontsumismoaren molduan, baina ni pentsatzen dut ahultzen dela gure indar poetikoa. Nik beste ikuspegi batetik, egia da, guk neurri batean munduratzerakoan sortzaileak bultzatzen ditugu edo laguntzen ditugu, baina baita ere industria bat. Esan nahi dut, sortzaile horiek behar dituzte tresna batzuk munduratzeko, behar dute disketxe bat, behar dute distribuidore bat, behar dute hori mugituko duena eta hori zabalduko duena. Eta horrek beste ikuspegi badauka, ez dauka sortzailearen ikuspegia, badauka enpresaren ikuspegia. Eta hori bai antzerkian, bai dantzan, bai musikan, bai zinean, eta bar, eta bar. Egia da, hainbat kasutan, sortzaileak eraten duela bere kulturatik. Eta euskeraz egiten dut, eta gure herrian badagoela sortzaile batzuk eraten dute edo gertu duten hizkuntzarekin sortutako sormen bat egiten dute. Esate baterako, idazle batek, euskeraz idazten duen idazle batek, agian euskeraz sortuko du, agian bere inguruko mundu euskaldunekoa, ala mundu unibertsalago batekoa. Baina euskeraz egingo du. Edo gaztelaniaz egingo du, edo frantsesez egingo du. Baina, agian erderaz egiten duen horrek, euskal mundu bati buruz hitz egiten du. Ez? Adibideak, badaude, ez ditut jarriko, baina adibide asko daude. Hor beste eztabaida batean sartzen gara. Baina, hori ere badago. Eta badago hitzik gabeko sorkuntza bat. Esate baterako, dantza ari garenean, ez du zertan hitzik, ez dara magian hitzik. Baina, euskal dantza bat izan daiteke, euskal tradizioaren erroti sortutakoa, ala garaikidea, berdin da, baina hemen sortutakoa da. Eta egia da, munduratzerakoan, askotan, euskal, hori bask erabiltzen dugula. Zama, ez, neurri batean da, zu zatozen lekutik, daukazun, zure atzeko historia, zure neurri batean kokatzen zaituena, munduratzerakoan, zuk esatezu, hemen dinator. Ez dauka beste zamarik. Zama, zuk jarri, nahi baldin badiozu zama, jarri, baina ez dauka besterik, zu nondik zatozen. Zatoz horrek, ekar dezake, lotu zaitzake asko, zure erroetara, edo eman diezaizuke, sekulako askatasuna bateko. Baina zuk nondik antzatozen, horrek aberazten zaitu. Eta lan horretan, egia da, askotan, sortzaile askok, eta askok, egiten dutena izaten da, beraien lana, bere ingurukoenari lotu, eta ez dute bakarrik beraien lana zabaltzen, baizik eta ateak irikitzen dituzte. Eta alde hortatik sorte handia dugu, gure sortzaile askok eta askok ireki dituzte ateak atzetik datozen beste sortzaileei. Medio horiek, sofritu dugu hainitz, ez ditugu medio horiek, gure poetiko sorkuntza sostenitzeko. Hoai, beharrik ukan dugu usteitzeko eke eta lagun horiek. Baina munduan zehar sofritu dugu hain, ez ditugu hainitz medioak gure sorkuntza sostengatzeko. Hau, bai. Eta absolutoki eskual munduak sostenitu behar du gure baitako sorkuntza poetiko azkar eta eder horiek ez bakarrik komertzial munduan hori joaiteko. Bai, horren inguruan ere, gogoeta bat baneukan apuntatuta egin nahi nuena eta da, zein den saltzaile ona nola baita esateko. Ze askotan, eta ipatu dago aizpeak, bai, kanpora ateratzen dugun hori, industria baten ikuspuntutik, sostengarria izan behar den edo izan behar ezote den, eta hor publikoarek eman behar duen babesa zein den edo ez aztertu genezake, baina hori, saltzaile ona, euskal kulturaren saltzaile ona, zuk aipatu duzu, behar ditugu entzuleak, gure historio horiek entzungo dituzten entzule horiek, irakurle horiek, ikusle horiek. Horiek harrapatzeko, horiek engaiatzeko, zein da
ze produktu mota, ze artista mota. Ez dago bakarra, ez dago hemendik sortutako historia edo sorkuntza bakar bat, ez dago abeslari bakar bat, ez dago musika bakar bat, ez dago mota bakar bat. Daude asko, zorionez. Eta daude munduan barrena jakin mina duten beste jende asko. Konektatu behar dizu, dudarik gabe, munduan barrena zerbait partekatu nahi duzunean, ez dut esaten saldu, ez, partekatu nahi duzunean, dudarik gabe kalitateak neurri bat jartzen du. Esan nahi dut, zuk egin dezakezu zure etxean, etxekoen otordu baten ondoren, eduki dezakezu sekulako arrakasta, baina agian arrakasta horrek ez zaitu kolokatzen, edo ez zaitu ez dizu ematen nahikoa indar munduan proiektatzeko. Eta ez dut esaten etxean, hemen Euskal Herrian, esan nahi dut etxean batzuk, eta egia da, munduratza ez dela lan erresa, eta munduan ibilizareteno badakizue ez dela lan erresa. Eta behin pentsatzen duzu, euki duzula, eta listo, eta ez, eta jarraitu behar duzu, eta ereiten jarraitu behar duzu. Eta askotan, oso nekagarria da, esaten duzu, bueno, ni nahikoa ikitxo bota, utzi egiten dut, eta ez, jarraitu behar da. Ez da bukatzen, amaigabeko lana da. Zergatik, hartzaileak ere aldatzen dijoa zelako. Eta hor, hartu eman hori da indartzen duena harremana, ez, munduarekiko. Bai, zer da arrakasta, Xuxen? Hau da asuntua. Galdera hori hor dago, beti. Aberatsa nahi baduzu izan, jo world musicari, jo. Eta zoaz han, mainan, enetako beste bide bat hartu dut. Enetako arrakasta da zerbait sortzen dena gure baitan. Eta kalitate aldetik hori hautatu dut. Eta sorkuntza hori populu batian, holako motako sorkuntza behar dugu atxolutoki, zeren gure oraiko eta betiko kultura beteko, gure beharrak, gure poetiko beharrak, vitalak, beteko. Eta arrakasta kalitate aldetik beste gauza da. Ze gure partikazioa ona izan da, ederra izan da, edertasuna, edo ez, ze komprenitu dut, ze nola harreman horiek nire baitako mundua aberastu ditut, ze ikasi dut, ze amodioa partikatu dut, ze ilusio poetikoa partikatu dut. Hori da enetako gauza importantena, eta baloratzen dut arrakasta puntu horiekin. Ez bakarrik milako eta diskoak saldu eta nik du pentsatzen horretan. Ziurrenik, esan. Esate baterako, badira, kasuak, guk etxeparetik gertu ezagutzen ditugunak, eman dezagun. Talde batek jodu 8.000 pertsonan aurrean. Eta hori oso ondo dago, baina hori bezain ondo dago, beste talde batek jodezake leku batean nunateak irikidezkion urrengo etorkizuneko aukera bat zuri. Eta orduan, baloratu, ez dakizu, askotan esaten duzu, zuk egiten duzu alegin bat, eta esaten duzu, ze jende gutxi etorri dan, bai, baina agian, berdin da, ze horri esker zabaldu da beste leku batera. Orduan, ezin dezu neurtu, ez dago neurketa bakar bat, esateko orduan, arrakasta izan duela. Ez dago bakarra. Ez dago dagoen bezala. Sorkuntza, orduan, gauza komplikatzen dijoakigu. Sorkuntza mota asko daude, sortzaile asko daude, hartzaile asko daude, munduan ze asko daude, eta gainera berri hau. Arrakasta zer da. Nik kantatu du, eta Mörs festival famatu Alemanian, jazz mailan, zenbait aldiz, eta ene sorkuntza batekin ere, han.
sortzi edo 10.000 personaren aintzinean. Baina, bada historia bat zertako han kokatua zira. Zertako, bada historio bat edo ez. Bada festival hortan iskiadura edo ez. Antza, atzo kantatu dut biharne esandoan, mendi-mendian, baziren ogoi presonak Eliza batean hotz zen, eta nik loriatu niz. Jendea, eta milako jendea, ez da eta gauza importantena. Zertako ari zira han. Zentzua, ze historioa, ze harremanak, desarrollatuko ditu. Hau da, netako gauza importantena. Eta partikulazki, Meurs zuzendaria, baziren 10.000 presonak barnean, eta kanpoan, goita 10 edo berrogoi 10.000 presonak. Eta arendako frakasoa zen hori. Eta utzi du berlekua, eta joan da beste leku tipi batean, beste festival bat montatzia, baina grazia, edertasuna, eta poetasuna hainizekin. Ze baloreak zertako, ze zentzuaren zure presentzia nunbeit. Hau da, netako gauza importanta. Bai, eta gero beste maila batean, ez? Esatu baterako hizkuntzen alorrean. Bai, badugu idazle asko ditugu, asko edo batzuk behintzat ibilbide oso handia egin dutenak, nazioarte mailan eta hainbat hizkuntzetara itzulita daudenak, eta sekulako arrakasta dutena. Ni gogoratzen dut nire lagun bat behin etorri zitzaidan, eta ez euskalduna zalako, berak irakurri zuen euskal idazle bat, eta enamoratu intzan idazlearekin. Eta gero jakin zuen euskalduna zela, ez? Esan nahi, askotan hori horrela gertatzen da. Baina, badago, nazioarte mailan, goi mailan, inglesera edo itzuli, baina badago ere, hartu eman bat gurea bezalako beste hizkuntza batzukin ere, arrakastak nun daude, sareak sortzen, han kolakatzen leku guztietan. Esparruak oso zabalak dira eta aukerak ezin dugu esan hau bai, hau ez. Badira bide asko. Ziurrenik klabetako bat edo giltzetako bat izango da hasieran aipatu duzun hainbat historio daude eta historio horiek entzun nahi dituzten hainbat publiko, hainbat herri, hainbat jende molde ezberdin daude, ezta? Ze zure adibideak bainat igual erakusten deusku hori, ezta? Euskal Herrian musika adibide jartzeagatik zer da arrakastatxua? Batzuentzako, errentagarritasuna alderdi ekonomiko eta alderdi kuantitatiboa soilik ikusten duenareko, BBK Live eta Kutxa Kultur festival bat izan daitezke arrakastatxu, ezta? Baina festival horietan parte hartzen duten euskal taldeek mundu mailako molde berdineko ze festivaletan parte hartzeko aukera daukate. Oso gutxik. Berritxarrak, belako inguru batzuetan eta bestelako bat kenduta oso gutxi aldiz, zuk Europan hainbat festivaletan jotzen duzu. Eta, lehen world music aipatu duzu, ez da? Korrontzi izan daiteke Euskal Herriko world music mainstreamena, ez da? Edo horrek ateixa bat. Publiko espezializatu horretan, aldiz, talde teorikoki txikiagoak direnak, xumeagoak direnak, kuantitatiboki helburu horiek lortzen ez dituztenak, bide askoz gehiago izan ditzakete eta gainera egiten dituzte, ezta? Halako festivaletan jotzeko. Egon batez, Medellinen kantatu dut. Medellin. Festival de Poesia Internacional de Medellin. Parke batean juntatzen dira milaka jendea, gazte batzuk, ametsi bat, amorosak, eta emeki betetzen da parkea. Eta aniz Pedro Soler gitarristarekin, Lorca kantatu dut, baita ere gure kantuak improvisatu dut ere. Baina
importantzia bat bazen hainiz han poesia ezauzea. Bakotxa bere mintzaidarekin. Baziren berrogeita hamar edo hirurogeita hogei poetak bakotxa bere mintzaidarekin. Eta publikoak txaloka nola aizea arbol batian ez bakarrik bukatzen duzuzenean, baina bazen giroat han oso importanta, oso vitala, oso beharrezkoa, eta Prometeo elkarteak zen zuzendaria. Han bazen jendea, hainitz, bazen mundu zabeleko mintzaidak, bazen poetak, etzen world music hori, han. Banan betetu du Medellinen, han, enetako presentzia bitala bat, eta beni, xume-xumeki kokatu nintzen Pedro Solerrekin, Pedro Lorcaren Mediosekin, eta holako eneskoltasuna sartu niz marea hortan nahi baduzu. Eta, untsa guretako, pentsatzen dut, eta holako abenturak, emeki bide berri batzuak zabaltzen ditut, eta oso ederrak dira abentura horiek, hainitz sortuko dira gure sorkuntzarekin. Eta sorkuntza behar dugu, ez beste eta musika komerzialak imitatu, eta bizpalau hitz eskuaraz han kokatu, eskuara eskoltasuna ez da hori, baina ez da sorkuntzak behar ditugu. Mikel Laboa bezala, Josean Artze bezala, ez dakit, badira besteak, baina ez dira bakarrik, baina sorkuntza behar dugu, ez kanpoko modak imitatu eta han kokatu eskuararekin hitz batzuk. Gure herrian sorkuntza azkartu behar dugu eta optimisma haundi batekin mundu zabaleko joan indar poetiko horiekin. Ikustu duzuzuk, berak aipatzen daben sorkuntza horrek badaukala bide bat euskal kulturaren historia kontatzeko. Gauzatxo batekin ez nago ados. Ez, nahi iruditzen zait denak daukala lekua, zorionez mundu honetan denak daukalekua. Badauka sorkuntza, berak aipatzen zituen sortzaileak bezala, baina badauka jendea, badauka ere, uste dut, eredu batzuk hartu eta bereganatzen dituen sorkuntzak ere. Denak daukalekua, denak. Eta bakoitzak bere bidea egin behar du. Eta bakoitzak, inoiz, nahi iruditzen zait askotan, guk mantenduko bagenu, ez, gurea hau da eta hau da, azken batean ito egiten zara. Ez da, guk hortan badugu, ibilbide bat, badakigu zer den harremanak izatea, lehen aipatzen nuena, ez? Badakigu zer den kultura ezberdinen arteko, baina ez orain, dakigu mendeetan atzera jakin izan dugu, moldatzen, hartzen, interesatzen zaizuna, edo egokia dana, eta gure ganatzen. Eta hori ere bada sorkuntzaren parte bat, ez? Ados niz. Eta kultural biodiversitatea hori beharrezkoa da herrian, eta ez arbol batzuk ahantzi, eta gure herrian leku bat izan behar da denendako. Eta azkartu baita ere, eta partikulazki azkartu behar du herriak, bere poetak, bere bertsolariak, bere sortzaileak. Hori, bai, eta neurri batean iruditzen zaidana da gehiago babestu behar dela. Askoz gehiago babestu behar dela kultura, ez? Frantzian badaukazue babes hori, baina hemen daukagun eredua oso pobrea da. Kulturak
sentitzen dugu kultura babestea, jolen, haizu, egin dezatela lan abestia bezala, ez? Osea, oraindik ere, badago mentalidade hori kulturarekiko, ez? Eta nik uste dut, gure gizarteak jabetu behar duela sortzaileak eta sortzailean inguruko guzti horrek daukan balorea. Eta ez bakarrik balorea eta indarra eguneroko konsumo horretan, baizik eta konturatzezkaren arnasatze hortan. Hor uste dut, kultura aldarrikatu behar dugula eta sorkuntza eta batez ere arte aldarrikatzearen garrantzia haundia dela. Eta gure bizitzan baduela uste duguna baino eragin handiagoa. Eta hori indartzea ezinbestekoa da. Zer da kultura, modu hortan? Kultura ez da produktu bat konsumitzeko. Enetako ogia da, hatsa da, beharrezko eguneroko hatsa nahi baduzu. Eta sozietatare barnean, nola erran, un producto de alta necesidad. Ogiaren bezala. Eta hori pentsatu behar dugu konzeptu horrekin. Bestenez, joanen gira bideokerrean eta bakarrik ikusiko dugu kultura produktuak bezala kontsumitzeko. Eta horra arrisku batean erortzen gara, eta gurea bezalako euskeraz sortzen den kulturak badaukan arazo bada, konsumitzaileen muga badaukala. Hizkuntzan bertan, ez? Orduan, hori bultzatzen eta sustatzen ez bada, nik ikusten dut, oraindik askotan oso eroso sentitzen garala, bueno, horrela da, ez, alegin handiagoak egin behar ditugu, gure kultura haizea emateko. Guk gero arnastu dezagun ere, baina ez da, arriskua da konsumoaren arriskua, eta sortzaileak eduki behar du askatasun handiago bat, ez bakarrik konsumoari lotuta. Eta euskeraz egiten den, eta adibide bat jarriko dut, antzerkiaren adibidea jarriko dut. Eta pasako naiz nire mundura. Antzerkian ze gertatzen da. Euskera hutsean sortzen den antzerkiak, ez daukala, ezin duela garatu goi mailako antzerki bat euskera hutsean. Egin behar du euskeraz eta gaztelaniaz, zirkuito batean sartzeko. Horrek ekartzen du menpekotasun bat. Zergatik erderarekiko menpekotasuna. Eta ez diogu uzten euskal antzerkiari euskera hutsean goi mailan sortzen. Badira alako dizdira batzuk, baina ez dugu garatzen hori. Eta zer gertatzen da euskal antzerkiarekin? Euskal antzerkiak menpekotasun bat sortzen du. Gaztelaniarekiko eta euskera hutsean egiten denak komertzialitatearekiko. Etekin komertzial bat atera behartzaio, ibilbide bat egin behar du. Eta horrek behartzen du, publiko guztietarako antzerkia egitea, komedia egitea, estenografia txikiarekin, eta horrek pobretu egiten gaitu. Alderdi horretatik eta oinarrizko baldintzetaz hitz egiten hasita, aprobetxatu nahi neuke Beñat hemen zaudela, ziurrenik gu baino hobeto ezagutuko duzulako, aizpeak lehen zerbait aipatu da, baina Frantziako egoera administratiboa, eta hor, Frantzian artistaren estatutua delako hori, alako autonomo, artista autonomoen figura berezi hori badago, eta esango neuke Hego Euskal Herritik gainera, inbidiaz edo askotan aipatzen den zerbait dela, ezta? Espainiako egoerarekin alderatuta. Eredu bat. Hobea ezote den, aipatzen da, ezta? Zuk zelan bizi dozu hori? Babes bezala ikusten duzu hori, halako zerbait, ez dakit, Hego Euskal Herriko egoera inbeste ezagutzen duzun, nola ikusten duzu figura hori? Frantzian, ez da gauza erresa artista bat izaitea. Hemendik begiratuta askotan ematen du, asko zerrazagoa, eta Frantzian, bueno, da, dena pikain. Baduzu eta intermitent estatu hori, baina
nola erten da eskoletan chômeur, Bai, langabezia, Ah. prestazioa. Langabezia izan behar zira. Langabezian egon behar zara. Eta modu intermitente batean, biltzen duzu eta diru pixkat. Ez da artista estatu bat, egia erran. Artistak bizi dira hola, baina zaila da. Eta okaiteko estatu hori, egin behar dituzu hainitz konzertuak. Kopuru bat, ez da oso erraza. Ukaiteko 10 hilabetean. Oso zaila da. Badira ere estatuak sostengatzen nahi da, konpainiak eta hala. Baina, oraiko politika Frantzian kulturaldetik desastre bat da. Eta diru gutxiago joaiten da hori egiten. Teatroeri edo Ballet Naziono eta zaila da. Ordean, populuak ez daki eta nola sostengatu bere artistak. Badira, etortzen da krisis handi bat, Frantzian. Oso. Eta Belgian baduzu beste estatu bat. Oso berezia. Salario batekin. Okaiteko zaila da, gero, baina oso xumea da. Inglaterran ez da deus. Nik kantatu dut Bracknell Festivalian, LOL Coxilekin, Michel Portal bezalako musikaria, eta dirua atxikitzeko ez zen hotelari joaiten lo egiteko. Oso zaila da. Italian ere, beraz, Europan zehar, salbu Suizan edo Alemanian edo ala, artista bat izaitea oso zaila da, eta populuak ez da mobilizatua bere artistak sostengatzeko, eta estatuak ez ere. Ordean, kasu. Bueno. Ni hola ikusten. Bezain eban, ez dakit, igual da neure sentsazio pertsonal bat, baina askotan halako eztabaidak eta egiten direnean, begiratzen da modelo oso erakargarri eta arrakastatsu bat bezala, Frantziako estatutuaren, artistaren estatuaren figura hori, ez da? Behintzat eredu bat esaten nun bezala, eta behintzat badago babes bat, egia da, agian babes horrek ez dioela erantzuten errealitateari, baina eske guk bizi dugun errealitatean asko zere zakarragoa da, ez dago ezer. Aprobetxatu nahi neuke baita ere, Hego Euskal Herriko, gainera autonomi erkidegoko eta Ipar Euskal Herriko solaskide bi dauzkagula lurraldetasunaz ere gogo eta egiteko. Ez da, are gehiago, aizpeazu, Euskal Autonomi erkidegoaren menpe edo babespean dagoen institutu baten zuzendari eta ordezkari zara, baina Euskal kulturaren ordezkari zarete, ez da? Eta beraz, autonomia erkidegotik kanpoko kultura hori ere ordezkatzen duzue edo ordezkatu behar duzue, ez da? Halako egoerak, ez da Etxepare Institutuaren abakarra, halakoak gehiago daude, eta pentsatu edo gogoeta egin nahiko neuke, ea harreman horiek nolakoak izan behar ote diren. Aurreko urte hasieran azpimarrako elkarrizketa baten esaten zenuen baita, adibidez, Akitania Euskadi figura hori hor dagola, iruditzen jat askotan, jasotzen dugunean horren berri, alderdi komertzial eta turismora begira eta pixka bat enfokatzen dugula, baina zuk zeuk ikusten duzu kulturak hor egon behar duela, eta halako enteetan ere, harreman horiek egin behar direla. Zenolako harreman euki behar du Euskal kulturak lurralde ezberdinetako, bai sortzaileen eta erakundeen artean, beste erakundeen artean? Hor badaude maila desberdinak, esate baterako. Guk herri bezala ez daukagu estatuaren
balorea, edo ez daukagu estatu ez izateak ematen dugu balore gutxiago hainbat erakunde, nazioarteko erakundetan. Orduan horrek ere borrokatu arazten dizu zure kultura hor ikusgarritasun bat emateko, ez da erreza. Eta eraberean, bai uste dut guk esate baterako EKArekin harremana dugu, Nafarroarekin harremana dugu, eta oso ondo lan egiten dugu eta oso ondo elkar ulertzen dugu. Edota, gure laguntzetan beti euskal kultura zabaltzea baldin bada, ez da euskeraz egindako kultura ere sustatzen dugu, naiz eta iparraldekoa edo Nafarroakoa izan. Baina, badago nik uste dut, eta hori erakunde bezala iruditzen zait, bultzatu beharko genukela, sortu beharko litzateke euskal kulturaren olako fundazio edo moduko bat, edo hori erabat artikulatuko lukena modu egonkor batean. Ez da berdina, esatea, guk laguntzen du, ez, izan beharko luke, iparraldeak, Nafarroak eta Euskadik hiruen arteko alako beste erakunde, dauden erakundetatik, ez beste berri bat sortu, daudenetatik alako lotura bat sortu, esateko, banatuko dugu munduratzerakoan, helburu munduratze hortan, elkarrekin lan egingo dugu. Eta idatzita jasoko dira lantze horiek bat. Laguntzak nola banatuko dira, edo nazioarte mailan eukiko dugu alako representazio handiago bat ordezkatuko dugulako, ez bakarrik Euskadi, baizik eta Euskararen territorio hori, ez? Euskal Herri. Bai, ados, zinez beharrezkoa. Zuk iparraldeko artista bezala ikusten duzu, ez Etxepare institutuaren, baina ego Euskal Herriko erakundeen adibidez babes bat, ulertuta, nik neuk behintzat ulertuta, euskararen babes hori ego Euskal Herrian handiago dela, Ipar Euskal Herrian dana baino, administrazioari dagokionez. Apenas ezautzen dut asuntu hori, barkatu. Horrek ere igual zerbait esan nahi du, ez? Bai. Harreman horiek ere igual. Ene kasua bertan. Baina, bai, ados niz eta hori harreman horiek beharrezkoak dira. Elgar ezautu behar gira gehiago, partikatze hainitz montatu behar ditugu, gure esperientziak partikatu, gure xariak ere egezagutu, eta gure sorkuntza, gure sabore berezia munduari maiteko eta munduaekin berasteko hori pentsatzen dut. Haundi batean, gero etorriko dira joan etorrikoak, ez? Ezagutza horretan, hor bai, eta aipatzen zenuen Euskadi Akitania, ez? Uste dut, Akitania hor dago, eta bizkar bizi gara, ez? Eta neurri batean, haiekin, joan etorriko harreman horiek sor daitezke. Eta horrek ekarriko du, jakin min bat, ekarriko du, loturak ekarriko ditu, eta sortzeko, eta sortu, eta zirkuituak egiteko bide berriak. Akitania badu indarra, badu eraiki ditu tresna batzuk, nola l'Office Régional de la Création Artistique, OARA, eta beste tresnak sorkuntza eta sostengatzeko, eta preziatzen dut hainitz Akitaniako kultur giro hori, badira eta artista bizikionak Korrezian, Limuzian, baitere Gaskoinian, poeta handiak ere, eta biztan da, harreman horiek emanen daukute fruitu ederrak. Orain, ez dakit kontatu dezakedan, kamarak nola ez dauden, ez, baina esate baterako ari gara, edo mai gainean jarri dugu aukera, eta hau primizia da, baina Euskadi eta Akitania lanean ari garen bezala, Katalunia eta Oksitania ari dira, eta agian lauen arteko alako
bueno, loturak eraikitza, ez? Eta horrek indartzen zaitu eta horrek ematen dizu gainera foku moduko bat edo sello bat, ez, nazioarteratzekoan. Horrelako loturak oso garrantzitsuak dira. Bueno, denbora gainean daukagu, igual beste galdera batekin amaitu halko genuke, baina baten batek galderaren bat edo egin nahiko baleuke. Baina uste dut, katalan hizkuntzak adibidez badaukala, ez, Andorra, Katalunia, Balearek institutuan parte hartzen dute, ez da? Andorrak eta Katalanek eta orduan hori esan duzun gurari hori, ez dakit dan gurari bat, edo dan proiektu bat martxan edo gauzatzeko aukera realak ikusten dizkiozun, alde batetik. Eta bainati galdetu nahi nioke, ez dakit, Ego Euskal Herria, Ipar Euskal Herrian, muga hori, ze pixu, ze muga, ze oztopo, artista bezala nola bizi duzun? Noiz behinka etortzen zara, onara abestera, hemengo ez bakarrik publikoa, hizkuntza, harremana, artistekin beraiekin, elkarren ezakitania bakarrik, batzutan elkarren bizkar gu ere bizi etegaren edo, aber nola bizi duzu. Muga. Mugak egin du bere efektua, zak. Baina mugak badira hainitz. Hemen badira, hemen ere, ez da muga hoiek ere desagertu da behar ditugu. Bestenez, libro izan behar gira, libro. Eta sorkuntza eder bat egiteko. Libreago mezuarekin, ez gira mezulariak, artistak gira, txoriak. Populu baten dako artista bat oso importanta da, hori zaindu behar dugu. Eta ez atxiki eta harrapatu estrategio batean edo olako gauzak. Gero esperientziak partikatu behar ditugu hainitz, harreman gehiago eta gure artean egin behar ditugu, montatu behar ditugu absolutoki. Bestenez, bakotxa bere lekuan geldituko gira, eta esperientziak galduko dira aidea zarean. Ordean, muga horiek ez bakarrik bi estaduen muga hori, baina partikulazki horiek eta horiek desagertu behar dira. Hori kondizione importanta bat izanen da, gure artean zerbait edera montatzeko. Bai, eta beste galderari buruz, erabat ados nago berarekin, beste galderari buruz, ez da, nire asmo bada, hau asmoa da, Katalunian egia da, zorionez badaukate Andorra bezalako leku bat, eta horrek albideratzen die, estatu bat denez, ematen dio beste maila bateko elkarlana. Baina ni bai uste dut, gure helburua oso epe ez luzean, izango litzatekela alako elkarte bat edo alako fundazio edo dena delako bat sortzea. Nik egia esate badizut hori nire egitasmoen artean dago eta badaukat jasota hori egiteko sistematizazio modua eta dena jasota daukat eta hori, bueno, ea lortzen dugun egitea. Bai, urrats hori ematea, ez, aurrera pausuen ematea. Bai, ez da hitza bakarrik, bezik eta nire aldetik asmoa ere bada. Ez dut esaten esateagatik. Nire iruditzen zait, beharrezkoa litzakela horrelako zerbait sortzea. Bai. Borendate politikoak eta oso garbi edukitzea zerri erantzungo dion, etorkizunean, eraiki behar da oso ondo, ez da din izan konsensu handiarekin sortu behar den zerbait da. Ezin du izan zerbait hemendikan aldaketa politiko bat dagoenean suntsituko dena.
ere oso ondo eraiki behar da, horregatik eman behar diran urratsak, bueno, eta egia da, norbaitek bultzatu behar duela hori, eta dudarik gabe nik uste dut norbait hori Euskadi izan beharko lukela, ez? Hori eraikitzen. Eta nik uste dut egingo dugula, lortuko dugu. Hori behintzat nire ametsetako bada. Eta ametsak euki behar dira, bestela ez da... Bueno, ordua ganian dago, ez dakitz, labur, bai. Jon? Txista bat edino, Iruzkaldu junto bezkero, lau alderdi politiko sortzen direla. Orden, neurrendi baten ez da dekoen arazue alderdi batetik, ez dakit, bilbotarrak, juza haundizek eta izen barrikuek antolatu behar dugu zela, eta dekoen hor sare haundi hori elkarte txigizenak eta bildu eta antolatu barik, eta igual horrentzakon barik, apuret, haundik ezetan galtzen dugula baita ere, ordu asko eta medio asko euskal kulturan. Elkarte txigizen artien, nik ez dut ikuste hainbesteko arazue, dutatu eskero iparraldeko, Nafarro eta Euskadiko, Komunidade Autonomiko taldiek biltzie. Ja beti apuret, impresio da, oiz, gauzaundi bat egin barrize, izen barriarekin, eta logo elegante batekin, barria, eta dekauena, eta herri honetak sortu du asko. Ikastola movimendotik hasi, berau libura sokata dana, eta apuret, astute itxen dugula bestia. Bai, egia da, neurri handi batean, diruak badaukala zer ikusia, ez? Eta gure kasuan esate baterako hori sustatzeko orduan, gure baliabideak oso urria dirala. Eta zuk esaten duzun bezala, askotan diru asko gastatzen da hemen egiten diren gauzetan, ez? Guk esate baterako denodakizue ze aurrekontu daukagun publikoa dalako, eta ez da, ni oraintxe Katalunian egon naiz, eta konparatuz, ezin da konparatu, baina hiztunak konparatzen baldin badituzu, Katalunian zenbat biztanle bizi diren eta Euskadiren hala ere oso motz gelditzen gara, ez? Baina bai nik uste dut badagoela erakunde txikiek askotan bideak irikitzen dituzte eta ereduak jartzen dituzte zer egin behar den. Baina kasu honetan bai uste dut badagoela eredu eta erabaki politiko bat, baina ez erabaki politiko monokolorea, eta hortara nijoa, izan behar du erabaki politiko eta gizarte erabaki bat. Gizartearen erabaki bat, ezin dugu bizkar egon, errealidade politiko batean dagoen euskal kulturari, edo beste errealidade politiko batean dagoen beste euskal kultura bati. Iparraldean edo Nafarroan. Eta hori artikulatzeko sortu beharko da zerbait. Eta mundura, gure kasuan, Etxepareren kasuan, munduratzeko orduan, euki behar dugu indar bat esateko, edo autoridade bat esateko, gu gara euskal kulturaren ordezkari, eta ez euskadiko kulturaren ordezkari. Ulertzen? Orduan, hor saltu hori egitea nik uste dut garrantzitsua dela. Eta lortuko dugu, esate dizut, nik uste dut, eta neurri handi batean, eta zuk esaten zenun bezala, ereduak markatu behar dira. Eta eredu horiek gizarteak berak eman behar ditu. Bai. Eta elkarten bitez, eta bai, erabat ados nago. Baina bai uste dut sortu behar denak euki behar duela beste dimensio bat, handiagoa. Alde horretatik ez dakite, igual, areto honetara eta gauden lekura futbola ekartzea pixkat friboloa izan alda, baina futbolaren kasuan askotan euskal selekzioa hitz egiten dugunean esaten dugu, ez? Ofizialtasuna estatuaren gainetik ere lortzeko bideak badaudela. UEFAn badago estaturik ez daukaten selekzioak eta federazioak aritzeko eta ofizialki aritzeko aukera badaukate. Talde horretatik ez dakit aizpea esetedan garrantzitsua, ze igual jente askok jakin be, ez dau jakingo, Etxepare bera Europako Kultur Institutu Nazionalen erakunde horretako kide dela, kide ofizial eta, bueno, zer esana badaukala, erakunde. Bai, eta hori aurrera pausu ikaragarri bada, neurri batean oso zaila da hor sartzea, estaturik gabeko herrialde bat, eta egia da, horri bili behar izaten duzula, diplomazia mailan,
zure lekua egiten, eta zure ahotsa entzunarazten, eta ez da erreza. Batez ere, badauzkatzunean Goethe institutu bat, edo Frantziako Alianza bezalako instituto, edo Cervantes instituto potoloak. Eta haiek ere, Frantziakoak esate baterako, eta ekarriko dut, oso lebrea da, aldarrikatzen hasten denean frantsesa. Esaten du, hemen denak inglesez ari gara, eta zergatik hitz egin behar dugu inglesa eta ez frantsesa. Eta esaten du, begira, norbaiti zerbait muitzen zaio, ez? Baztertuta sentitzen denean, frantsesaren kasuan. Ez? Adibide, humoretsua ekarri dut, baina neurri batean, esanguratsua da, kultura guztiak momentu batean sentitu daitezkela baztertuak. Baita ere frantsesa. Harrigarria bada ere, baina inglesaren aurrean, eta inglesa sentituko da, bere hizkuntza erabat masiatzen ari direla, eta erabat ondatzen. Ez? Neurri batean. Orduan, badira ere hor, askotan pentsatzen dugu, guk daukagula, arazo gure, bestek ere badauzkate beraiena, beste maila baten. Ezin da konparatu, baina badira arazoak. Eta instituto horrek, bai, dudarik gabe ematen digu, erakunde horrek ematen digu, bisibilidade oso handi bat, eta kokatu egiten gaitu. Eta horren aurrean, eukiko bagenu beste maila batekoa, errezagoa litzake. Bai, dudarik gabe, bai. Ez da. Alde horretatik, ez dakit, kirola ipatu dut, baina bestelako alor batzuetan ere bai, esan nahi dutena da, kasu honetan, Madriletik adibidez, zailtasunak eta horren kontra nahita egiten diren, indarrak handizat dira. Ez dakizuek alde horretatik sentitu izan zuen institutu erakundian bertan, edo aparte prozesua barnean sartzeko zelan izan zen, eta zer nolako bidea, eziren bat, edo ezi asko jauzi egin behar izan dozu esen, edo ez? Begira, normalean, futbola ipatu duzula, nik futbola ekarriko dut beste gai baterako. Esango dut, futbolari buruz bezalako komunikabideetan eta edabideetan emango balitzaio, bai kulturari eta baita ere emakumek egiten duten kulturari beste modu batean egongo ginak. Egia da, esan nahi, eta hori denok muitu behar dugun, ez da komunikabideen ardura bakarrik, gizartearena ere reklamatzen bere lekua, ez? Eta hor bai egin behar dugu alegin bat. Baina, egia da bigarrena esaten duzula, ez da erreza, baina beti, begira, gauzak, ez badago, baldin badago, borondate hon bat, eta zu gauzak oso garbi baldin badauzkatzu, eta borondate bat baldin badago elkarlanerako, beti topatzen dituzuk ideak. Oso kuriosoa da, baita Madrilen ere. Eta Madrilen dauzkagu oso kide gure aldekoak. Eta Frantzian, eta Alemanian, beti, eta topatu egin behar dituzu. Eta eskaini behar diezu zure alderik hoberena. Eta beti irikitzen dizute ate bat. Beti. Oso raroa da, aurrez aurre, norbaitek itxusikeri bat egiten dizute. Bai, baina nire politika izaten da, ez dut ikusi. Mundua oso handia da eta jende asko dago. Eta hori egiten duenak, eta beste batei behiratu. Hori da. Amaitzen joateko, ez badago beste galderaren bat edo, gogoeta txiki bat egin nahi neuke baita hezkuntzaren inguruan. Ze hemen aipatu duzu, populuak babestu behar dabela bere artista hori, herriak, exigitu behar dabela, aipatu duzu komunikabideen kasuan ere bai, kulturak euki behar daben lekua eta espazioa, eta, bakoitzarik gogoeta bat eskatu nahi neutzuen, gainera Etxepare institutuak bere lan hildo nagusietako bat daukonean, euskal lektoreak munduko unibertsitate ezberdinetan, eta baina atzu bere, Baionako kontserbatorioko irakasle izan zaren enean baita ere, zelan ikusten duzu edaola gaur egun kultura gure hezkuntza sisteman isladatuta, ezten ditugu gure gazteak, ezten dugu gure ondorena kultura hori babesteko eta maitatzeko, edo alde horretan nik irudipena daukaten modura ere oso hankamotz gabiltza.
Ez dut untsa ulertu, baina zerbait eranen dut. Ene ikasle, entre parentesis, kantu zari dira denak, populuan artistak dira. Eta hainitz optimista niz hortaz. Eta ni serbeitzatu talentuak, hori izan daren ofizioa. Eta oso positiboki ikusten dut gure etorkizuna. Baina, bai, laguntza behar dugu, artista hoienen sorkuntza, azkartzeko, eta fruitu ederragoak ukaiteko. Egia da, erabat ados nago. Ni ez naiz ezkorra, iruditzen zait gizarteak beti bilatuko dula bere ez? Ibaiak bilatzen duen bezala, erreka bate bilatzen, urak beti bilatuko du bere bidea. Baina egia dana da, neurri handi batean, transmisioa ez dagoela hezkuntzan bakarrik. Transmisioa dago etxean, dago inguruan, eta dago gizartean ere. Ez da bakarrik, askotan, leheno komunikabidena esaten izun bezala, ardurak botatzen ditugu leku bat kokatzen ditugu. Komunikabide ez, komunikabideak ere gu gera komunikabideen parte. Guk konsumitzen dugu, edo guk sortzen dugu harreman hori. Eta hezkuntzan berdina gertatzen da, ezin diogu esan hezitzaileei egiten dutena baino gehiago egiteko. Askok eta asko egiten dute euskara sustatzearen alde edo kultura sustatzearen arte. Beste batzuk ez, baina hori ja pertsonen arabera. Baina bai uste dut badirela etxetik hasita. Badagoela etxean bultzatu beharra. Badago zerbait dana kontagiosoa dana. Eta askotan astutzen zaigu jarrera batek txertatu gaitzakela edo busti gaitzakela. Eta askotan jarrera hori ondo erakustea edo denon artean partekatzeak asko egiten du. Eta ez da bakarrik. Bueno, gero ostekuak prestatzeko eta denpora beharko dabe. Espaldin badago beste galderarik, zalantzarik. Ondo, zuek zerbait gehitu nahiko zenduekie, zer utzi dozue aipatu beharrekoa deritzo zuena eta aipatu ez zuena, edo? Eta ekarriko nituzke pixka bat gogora nazioarte mailan euskeratik sortutako hainbat eta hainbat leheno aipatu ditut idazleak, hemen gaude, esate baterako baditugu idazleak Atxaga bat, Arkaitzkano bat, Kirmen Uribe bat, Arantxa Urreta Bizkaia bat, eta beste hainbat eta hainbat esate baterako Iban Zaldua oraintxe Mexikotik Guadalajarako azokan egonda eta sekulako arrakasta izan du azokan bertan, eta beste hainbat eta hainbat idazle edo Miren Agur Beabe egonda Miamiko azokan, munduan badabiltza, naiz eta guk askotan ez jakin, zuk esaten zenuen bezala, etzenekiela munduan zenbateraino zebilen, ez? Munduan badabiltza eta ateak irekitzen ari dira. Eta berdina esan dezakegu beste alorretan, bai arte plastikotan, dantzan, zinean, esate baterako, loreakek egin duen ibilbidea, edo Amamak Frantzian egin duena, oraintxe bertan, 10.000 ikusle gora joan dira pelikula ikustera. Esan nahi, jendea ari da lanean. Guk askotan, baliabide urriegia ditugu haiei laguntzeko eta eskertu behartzaile neurri handi batean sortzaileak direla, ari direnak ate horiek irekitzen eta eskertu behar. Zer egin du aitak Amama pelikulan, lehenik kolerarekin moztu du alabaren arbola zuhaitza, lehenik. Eta geho, semiak errandu, bera, zuk badakit nola egin orain. Eta horrea eman du alabari, horrea lo egiteko, ametsak egiteko, amodioa egiteko ere, eta zerbait, norbait
jaioa ospatzeko. Zeren, gure pentsatzen dut, transmisioaren altxorra da jaioa, berpistea. Eta hori ezautu behar dugu prozesu hori eta gozatu eta maitatu. Eta geroa ez da gurea, posesibo zentzu hori kendo behar dugu eta utzi libre. Bueno, iruditzen jat, gogo eta hobeago bateaz amaitzeko aukerarik ez dugu leukiko, ezta? Hori baino. Eskerrik asko, bizori, etortziagatik eta zuen gogo eta gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Zuri ze placer bat izan da, zue bioi, placer bat izan da, nahiz eta bero honekin egon, placer bat izan da elkarren arteko solasaldi. Eskerrainitz. Eta ez neuken nahi ahaztu, aipatu dozu amaieran komunikabidei behire ere eta emakumezko sortzaileen lan hori biztaratzeko beharra, erakusteko beharra, sustatzeko beharra. Bueno, arratzaldeko 6:30 egingo dugun mahai inguruan emakumeak plazan, euskal sortzaile emakume horiek plazan, dauken lekua, euki beharko leuken lekuaz gogoeta egingo dugu. Pego Montorio, itzultzailea, Olatz Beobide, zinegilea, aktoria hemen elkarte horren ordezkari bezala, Ane Labaka, bertsolaria, eta Iratxe Retolaza, euskal literaturaz, ziurrenik gehien dakizen, pertsoni espada gehienetariko dakien pertsona bat gure txoko honetan, Laurak eukiko dugu zamen, eta beraz, hori, gonbidapena, jentia hurbildu dadin, ze iruditzen jat oso interesgarri, eta oso beharrezkoa dela, gogo eta hori ere egitea. Espero daigun, gogo eta horien ondorioz eta ekintzaren ondorioz, urrengoko, durangoko azoketan, mai horren beharrik, esplizituki forma horretan behintzat, egon beharrik ez izatea. Beraz, eskerrik asko da, gonbidapena eginda geratzen da.